Gure aldarrikapenaren abiapuntua da, estatutik inposatzen diguten gutxieneko soldata ez nahikoa dela. Estatuko gutxieneko soldata 1.184 eurokoa da, eta hori Nafarroan ez da nahikoa pobreziatik ateratzeko, naiz eta lanaldi osoan lan egin. Honen aurrean guk egiten dugun proposamena da, Nafarroa gutxieneko soldata propioa ezartzeko eskuduntza izatea, eta horrekin 3 gauza lortuko genituzke. Lehenik eta behin, Nafarroako erabakitze eskubidearen ikuspuntutik aurrera pausu bat emango genuke. Bigarrenik, prekarietateari aurre egiteko proposamena izango litzateke jakinda proposamen horren mesede egingo geniela gizarte osoari, baina bereziki lan merkatuan okarren dauden kolektiboei, bai pertsona migratuei, gaztei eta emakumeei. Eta hirugarrenik, gure proposamenarekin ere aberastasunaren banaketa modu justuago batean banatuko genuke eta ekarpen hori egingo genuke. Gure proposamenaren aurrean jaso dugun erantzuna ezezko borobila izan da UGT, Komisiones, Nafarroako patrona eta Nafarroako gobernutik. Nafarroako langilei dei egiten diegu 2026ko martxoaren 17an greba orokor bat egin dezaten. Nafarroan gutxieneko soldata ezartzeko, gutxieneko soldata igotzeko, Nafarroako langileon bizi baldintzak hobetzeko eta sortzen dugun aberastasuna modu justu batean banatzeko.